Wikimediaren datu base librea da. Web semantikoaren parte. Horrek esan nahi du, makinek zein pertsonek irakurri ahal izateko dagoela pentsatuta. Posible da, Wikipedian artikulurik ez duten elementuak sortzea, baldin eta beste artikulu batetarako esanguratsuak badira. Zer esan nahi du horrek? Posible da, liburu baten izenburua igotzea, nahiz eta horrek ez izan artikulu propiorik Wikipedian. Liburuaren egileak artikulua izatea da garrantzitsua, edo egitura behar bat asetzea. Beraien artean ezaugarri erlazionalak dituzten datuen sare egituratu bat osatzean datza kontua. Sartu Wikidatan. Zure erabiltzaile izenaren ondoan, erabili nahi duzun hizkuntza alda dezakezu. Egin klik elementu berri bat sortun. Aukeratu sartu nahi duzun elementuaren hizkuntza. Etiketa dioen tokian, atal honetan sartu nahi duzun elementuaren izena idatzi beharko duzu. Atal bakoitzak bere arauak ditu. Adibidez, Linguae Vasconum Primitiae elementua sartu nahi baduzu, lehen hitzeko lehen hizkia hizkilarriz sartu beharko duzu. Deskribapena atalean, sartu nahi duzun elementuaren deskribapen simple bat gehitu. Goitizena, pertsona edo gertakizun batek izen bat baino gehiago dituenean, hau da horiek jartzeko lekua. Dena sartutakoan, egin klik sortun eta jada sortu duzu zure elementua Wikidatan. Ondoren, Wikipedian bezala, erreferentziekin datuak sartu behar dira posible bada. Adierazpenetan, egin klik gehitun. Lauki huts bat agertuko da. Bertan, aukeratu honako hau da. Pertsona baten elementua sortu behar baduzu, gizaki ipini behar duzu. Liburu baten izenburua bada, liburu. Elementuaren oinarrizkoenarekin betetzean datza. Behin amaituta, ikusi dezakezu nola sortu duzun elementuak identifikazio kode bat duen ondoan. Q hizkia eta zenbaki batzuk dituena. Hemendik aurrera, sortu duzun elementua Wikidatan kode horrekin onartuta dago.